Gaurkoan, zatiki algebraikoen arteko batuketak eta kenketak nola ebazten diren ikusiko dugu. Goazen zuzenean batuketak eta kenketak konbinatzen dituen ariketa bat egitera. Lehenik, hiru zatiki algebraiko hauek izendatzaile komunera laburtu behar ditugu. Eta horretarako, izendatzaileak faktorizatu egin behar dira. Kasu honetan, izendatzaileak faktorizatuta daude. Hau da, lehenengo izendatzailearen faktore bakarra isa gehi bat da. Bigarren izendatzailearen faktorea isa da. Eta hirugarrenarena hiru eta isa. Beraz, izendatzaile komuna aukeratzeko faktore ezberdinak hartuko ditugu. Isa gehi bat, pakete hau faktore bat da, isa beste faktore bat da, eta hiru azkenengo faktorea da. Bakoitzari berretzailerik handiena jarriko diogu. Beraz, isa gehi baten kasuan bat izango da, isaren kasuan berbi hartuko dugu, eta hiru dagoen bezala utziko dugu. Beraz, hau izango da gure izendatzaile komuna. Goazen orain, gure zatiki algebraikoak moldatzera. Lehenengo zatiki algebraikoa, bost isa, zati, isa gehi bat da. Baina, izendatzaile komunera pasatu behar dugu. Beraz, isa berbi bider hiru biderkatu beharko diogu. Bai izendatzailea eta baita zenbakitzailea ere. Bigarren zatikia, isa ken hiru, zati, isa karratu. Izendatzaile komunera laburtzeko, isa gehi bat bider hiru egin beharko genuke. Beraz, isa gehi bat bider hiru. Eta zenbakitzailean ere, isa gehi bat bider hiru. Goazen, azkenengo zatikiarekin. Bi zati, hiru isa. Izendatzaile komunera laburtzeko, isa gehi bat eta isa falta da. Beraz, bider isa gehi bat. Eta zenbakitzailean, beste hainbeste. Bider isa gehi bat. Beraz, baditugu izendatzaile komunera laburtuta. Goazen orain, hemen zenbakitzaile hauetako kalkuluak egitera. Bost bider hiru 15, isa bider isa karratu, isa berriru. Eta izendatzailea pizkat ordenatuko dut. Zenbaki aurretik, gero isa karratu, eta gero hemengo parentesia. Gehi. Hemengo kontua, lehenengo parentesien arteko kontuak egingo ditut, eta gero dena bider hiru egingo dut. Lehenik eta behin, parentesien arteko kontuak. Isa bider isa karratu. Isa bider bat, isa. Minus hiru bider isa, minus hiru isa. Eta minus hiru bider bat, minus hiru. Hori guztia, bider hiru. Eta izendatzailea, aurreko kasuan bezala, hiru bider isa karratu, bider isa gehi bat. Azkenengo zatiki algebraikoa. Bi isa bider isa, bi isa karratu. Bi isa bider bat, gehi bi isa. Zati, hiru isa karratu, bider isa gehi bat. Izendatzaile berdina jarrita daukagunez, zatiki bakarra idatziko dugu. Hiru isa karratu, bider isa gehi bat. 15 isa berriru, orain, hiru bider, parentesi barruko elementu bakoitza. Gehi hiru isa karratu, gehi hiru isa, minus hiru isa bider hiru, minus bederatzi isa, minus hiru bider hiru, minus bederatzi, eta orain, normalean, hanka sartzen duzuen momentua. Minus honek, hau da, zatiki honen aurrean dagoen minus honek, zenbakitzaile osoari eragiten dio. Hau da, bi isa karratu positiboa denez, hemen ez du zeinuri, beraz positiboa da, negatibo bihurtzen du. Eta beste zeinu positibo hau ere negatibo bihurtzen du. Hau da, zenbakitzailean dauden
elementu guztiei zeinu aldatzen die zeinu negatibo honek. Minus 2 isa. Egin ditzagun orain zenbakitzaileeko kontuak. Isa berriru daukaten monomio bakarra hau da. Beraz, 15 isa berriru. Isa berbi duten monomioak, gehi 3 isa berbi, ken 2 isa berbi, isa berbi bakarra. Isa duten monomioak, 3 isa, ken 9 isa, minus 6 isa, ken 2 isa, minus 8 isa. Eta zenbaki bakarra, hemen, minus 9. Guzti hori, zati, 3 isa karratu, bider isa gehi bat. Hau izango litzateke, eragiketaren emaitza. Orain, zuen kontura, honako eragiketa.